Gu San Pedrotarrak gea. Txalo. Berezi eskola txikira joten genean. Hau zan eskola txikira. Eskola txikira. Bai. Eta txarutxineko Txarutxineko zanura handeren iba. Bai, zarra zanen. Eta bakitzen hori joten genean kastola. Paper batean azukre pixka bat jarri. Eta azukre hura eskolan jateko. Nik hori ez dut. Ez? Eskuntza euskeraz. Bai. Joanak euskeraz, gu bentzaite. Frankon garaian aldatu zituzen hizkuntza. Bai. Ara, etxean euskeraz beti. Bai. Beti euskeraz etxean. Kalien? Kalien altzana. Isilik euskeraz. Alkarrekin bagen den. Eta norbait ez hautzen genuena, pasatzen bazan, orduan erderaz hasi. Zatekan, bestela zigorkur egiten zigur. Ze hizkuntza da ban? Oain aigean, Guri egiten dut. Oain berriak, bakizu. Franko eskeo, dena erdera. Dena. Kontuz, izbat euskerazki. Etxiak sartu eta Frankon erretratua. Bai. Mudurrez aurrea. Eta manifestazioa zirenean, Etortzen zian kuadrillak, jendia biltzen zuten, nahi eta nahi ez. Bai. Harrapatzen zuten akalien, aki! Eta denak, manifestazio. Zartu ginen, entrada batian zaldio. Norbaitek ikusi duen, Bila. latiko batekin, Juan, latiko kaola, atera gintuzten, enterratik, kanpoa. Pelaioz. Pelaiosan borla gorria eta txapel gorria. Eta hacer instrucción. Denak ben izterretia egiten. Eta guriai zerbait galdetu. Eta harrek alrebezkoa esan. Eman zioten kriston paliza, eta bihali zuten etxea. Eta etxean dagoela, aguazila. Non da? Oidian ziok. Oidia zartu, hartu eta eman. Eta eman zioten litro erdi bat aceite ricino eateko. Kastigur bezala. Kastigo. Ura eman, eta ala, etxea. Eta neska gaztea eta, hilia moztutzen zioten. Bai. Goa aita eta arrantzalia zian. Hemen barkuak. Bai, arrasteruak. Arrasteruak zian. Bai, gehienak arrasteruak eta zerak bai, bafare txikiak. Baina lehen joten ziren gaztiak, talerrak zian asko. Eta talerretan ikasten zuten, Osare gile, mekanikoak eta arrotzak bai. Eta, denetatik ikasten zuten. Talerrazko ziren eta bakoitzak nahi zuen tokira joaten ziren. Tabernak, eskarrenekua, boteroenekua, Bi. Fonda, Blas de Lezo. Tabernas de Lezo, restaurantes. Oie ziren restaurantes. Baina leik ez da. Restaurantes, baina taberna bai. Taberna bai. Eta dendak pilo zua zan hemen. Bai. Barberia, estankua, comestible denda, arategia. Martxeli. Garlinekuak. Gero, joan ziren alaporra. Erropa erosteko ez. Tela, hemen Pedronian saltzen za. Maoila. Maon eta txapelak eta... Bi bakarrik. Eta istea dihua. Bat istea dihua, hauztuan, eta bestia... Kooperatiba deize jauna.
Trintxerpen o Donostian. Fiesta zianean. Zatikan nola diruiketan, guegatikan libre zeuden zineak eta bailiak eta... Gu joate ginen, Trintxerpea eta Gu ez. Donostira eta joate ginen. Dantza ez, paziatzea. Eta feritxatzianean Donostian. Bai. Nahi bagenuen tio iguan ibili, oinez gorbian eguna. Claro, oinez... Tio iguan nahi bezute? Bai, hemen gramola, eta zenbat jende. Eta marinelarena. Bai. Gramola. A bailar. Eta gramola, kioskuan, eta goza jarri. Bai. Eta ordu dantzakiteko mogukua. Antolien. Bai, antxo fistak. Biba la Pepa. Joan ginean, ama behia jo eta Maria Pilar guazen etxean. Joko bera. Azkeneko tranbia hartu, ni zintzilik, trametik. Aliatu eskalerieta eta non ikusteten neaita, ai ama. Zai. Jetxi ginean, eman zian, mazalekuekin, San Pedro harinarera aliatu nintzen. Jaiak, San Pedro eta. San Pedro honetan bakarrik. Leno, dantza denentzat izaten zen. Hemen eta frontotian. Oain, apenas ikustezu dantzek. O teatruak, o ekartzetuzten kuadrillak. Eta atiek jotze dutena, nahi zu dantzen eta nahi zu ez. Eta pasiatu, baina gero jende gutxitu. Religioa? Bai, sakona. Bai. Baina nederki galdu zen. Azte zantuan eta jendia kantidadea. Ze prozosituak iteten ziren? Ze prozosituak. Apostolu jantzia. Maria Magdalena. Begiak okerra baino. Eta arrantzale guztiak, itxasoak baino leheno. Meseta. Potentzien, novena. Bai. Eta novena bukatu, eta ateratzen ziren itxasoak. Puntetan, Bai. bakizu, Santo Kristoban nola zeon arrokan. Bai, oain erori izan. Santo Kristoan parian alaitzen zianean, denak txapelatera, aitarenin, eta arrantzon bat eskatu. Bai. Biten zuten. Kara. Oain ez. Ara bai juaz. Adiós. Ya vienen con pescado. O no trae nada. Blas de Lezo. Bai, Blas de Lezo bat. Obispuari bazan, baina ez dakit nola izan atzun. Blas de Lezo, akizu, mankua, kojua, galdu zituen gelbarritua. Torreatzen duen taberna bat. Hori da taberna bat. Jatetxea ez. Bueno, bai, pescaditos pequeños ematen dituzte. La cena o el pescado. Baina no menús. Baina arraia bakarra. Bai. Arraia soldadituak, barbarañak, gero estroparen gainean, estroparak guaien kontra, haiek edo kontra. San Juan eta San Pedro. San Pedro eta San Juan eta Antxo de San Juan duela. Bai, jo San Juanen aldeko iztean, antxukuak. Negizona, izakoa San Juan darra zan. San Pedro irabazten zionean, dena izorien ematen zioz. Eta beak irabaztian, ni limiziko, behin ez diot eman zorionik. Lehenoko zaharrak, ibirik gehiago zuten San Juan darra eta San Pedro artean, oain baino.